Hau izango da egunotan EH Bildutik Bizkaiko kaletan zehar banatuko dugun esku horria. Esku horri honetan adierazina izan duguna izan da aurrekontuen inguruko partiden desglose bat. Hau da, sail bakoitzerako zenbateko diru laguntzak eta diru partidak jasoko diren. Eta batik bat murrizketak ezagutzeko egin dugu. Hau da, partida bakoitzari zer kenduko zaion. Bueno, azteko esan beharko genukela, hemen Euskal Herriko eskuma eta Espainiako eskuma batzea ezaigula horren adierazgarria iruditzen eta horren sorpresan ez dugula hartu, izan ere aurrekontu hauek eskumako alderdi bakar batek onartu alzituelako. Argi dago, PNV-k aukeratu duen aliatua Europako alderdirik ultrenetako bat dala, argi dago murrizketak egiteko orduan inongo lotzarik gabe egiten dituen alderdi bat aukeratu duela kide eta bide lagun, eta bueno, basaltzen digute azken finean eskuak lotuta izan dituztela, ez dagoela beste aurrekontu batzuk egiteko modurik, baina bueno, alternatiba badago, egon badago, dirua egon badago, kontua da borondate politikoa izan behar dela gauza batzuetan gastatu beharrean benetan behar sozialei aurre egiteko inbertitu behar dela. Aurrekontu hauek kromotrukak eta bat besterik ez dira izan, erantzunkizun politikorik gabeko erabakiak izan dira. Jose Luis Bilbao jauna, Aldun Nagusiak eta Bizkaiko PNV-k nahiago izan du fitxatrukak eta batera jolastu eta Gasteizko despatzuetan eman den eta hartu den erabaki bat izan da. Betiko gezurrarekin jarraitzen dute, esaten dute 148% inguru inbertitzen dutela gizartekintzan eta hori ez da egia, betiko trampa egiten dute, 118% besterik ez dute inbertitzen, gizarteratzeko laguntzetan murrizketak egongo dira, garapen lankidetzarako murrizketak egongo dira, berdintasun planetarako murrizketak egongo dira udaletzetan, RGI-a lortzeko eta eskuratzeko baldintzako gortzen dira, aurrekontu hauek murrizketa pila bat dituzte gizarte ekintza sailan bai, eta hori da batipat onartezinena dena.